hori hortik orokorki euskaldunok dakagun mitologiarekin batez dator, ezta? Baina bromak alde batetara utzita gauza bat edo mezu bat botatzi gabe badaukagu gai hortaz aparte, ezta? Eta Euskadin ditugun datuak preserbatiboaren erabileraren inguruan geroz eta txarragoa dira eta sexuaren inguruan sortzen diren gaixotasunak gorakada importante eduki dute Euskadin batez be gaztien artean, ezta? Orduan hemendik lehenik eta behin mezu garbi eta argi bat botatzia dakagu, ez da hori oso importantia da preservatiboa erabiltzea sexu harremanetan. Atzo ez dut uste eta ez dakiz ze gertatu zan, bitxi izan zan gitxienez, baina bueno, espero dut broma bat izatia eta inor parlamentuko egoitza gauza hoietarako erabiltzia. Atzo Eusko Legebiltzarrean hasi ziren Jaurlaritzako sailburuak legealdi honetarako eueren asmoen berri ematen eta horren atarian gertatu zen anekdota hau. Baina agerraldietan Mikel Torres lehendakari orde eta Lan eta Enplegu sailburuak gutxieneko soldataren inguruan hitz egin zuen eta legealdi honetan hemengo errealitatera egokitzeko urratsak egin ditu. Gaur egun estatu mailan 1.134 eurokoa da gutxieneko soldata. Zure ustez, hemen zenbatekoa litzateke errealitatera egokitutako soldata? Bueno, hori aztertu beharko litzateke eta atzo lehendakari ordeak esan zuena, agente guztiekin erronda bat iteko gura dakala, horren inguruan berbaiteko eta kopuru hori aztertzeko. Eta ustez oso beharrezkoa dela eta oso egokia izan zela atzo Torres lehendakari ordeak egin zuen erreflexioa, ezta? Nik bat egiten dut horrekin eta logikoki soldatak hemen dakagun egoerari egokitu egin behar dira, ezta? Hori aztertzeke dago eta espero dut urrengo hiletan edo urrengo astetan horren inguruan berbaiteko erronda hori edo kontaktu horiek astea, ezta? Uste dut gainera horrekin bat egiten degula gehiengo oso haundi bat Eusko Legebiltzarrean eta posible izango dela elkarrizketaren bidez eta negoziaketaren bidez bai agenteen, sindikatuek eta alderdi politikoek lortzeko adostasun oso zabal bat. EH Bilduk dio 1.400 eurokoa izan beharko lukela, lab entzun dugu 1.600 eskatzen, zure ustez puntu horretaraino iritsi beharko luke? Bueno, hori aztertu egin beharko litzateke egia esan da, nik uste dut bai hori igo egin behar dela hemen Euskadin, ditugun bizi baldintzak direna direlako eta hori egokitu egin behar da. Ze kopuru izan behar da, nik uste dut hori aztertu egin behar dela, datuak hartu behar dira eta horren inguruan negoziatu eta desentasko berba egin behar dugula. Ezin leike bihurtu alako, ez dakit, apostu bat edo subasta baten moduko bat, ez? Hau, seriotasunez hartu behar da, hor datuak egongo dira, eta parametroen arabera, adostu egin beharko dugu zeko pururaino igo behar den. Eta elkarrizketa sozialerako maila da, honen inguruan hitz egiteko foroa? Ba, leku egoki bat da horren inguruan berbaiteko eta hemendik deialdi bat egiten dut sindikatu guztiak eta jente guztiak mai hortan esertzeko denok dakigulako hor batez be sindikatu bat esertzia ez nahi dabelako eta uste dut mai hortan gai oso potoloak oso garrantzitsuak ikusten direlako, aztertzen direlako, eztabaidatzen direlako eta ezinbestekoa da agente guztien presentzia. Uste dut leku oso egoki bat dela horren inguruan berbaiteko eta deialdi hori egiten dut hemen mikrofono hauetatik. Legebiltzarrean bertan kultura batzordean Ibone Bengoetxea lehendakari orde eta kultura sailburuak ere legealdirako bere asmoen berri eman zuen eta agerraldi hortan Urdaibaiko Guggenheimen aldeko jarrera oso argia adierazi zuen Bengoetxeak. Egia da, gobernu akordioan, EAJ eta PSE gobernu akordioan ageri dela, baina ziurrenik aurreko legealdian baino jarrera proaktiboagoa du Jaurlaritza honek Urdaibaiko Guggenheimen alde. Ados zaudete hartutako bide honekin?
Bueno, beti eskatu indegu gai honen inguruan gardentasuna eta ba, denok informazio guztia eukitea, batez bet denok jakiteko zer nolako ideia edo proiektua dakan Guggenheim Fundazioak, ez da? Uste, hori ezinbestekoa da, ba, zer nolako tamaina eukiko duen ba, museo edo proiektua eta noraino joango den proiektu hori. Nik ez dut esango guk aldekoak edo kontrakoak izango garenik, baina bai ezinbestekoa dela proiektu osoaren informazio guztia eukitea, ze ondino ez dakigu zer nolago dimensioa hartu leiken ba, proiektu hori. Eta hori jakin arte Euskal Sozialistak ez dugu alako afirmazio tinkorik emongo. Bai, aurrera pausuak emoteko aldekoak garela, bai, informazio hori eta proiektuaren dimensioaren inguruan adosteko gai eta prest gaozela, baina proiektuaren dimensioa jakin arte uste dut horren inguruan ezin leikela gauza gehiagorik esan. Beraz, Jaurlaritzako Kultura Saila momentu hontan proiektu honen alde erakusten ari den aldekotasun horrekin zuek erabat ez duzue bat egiten? Bre, puntu batetan ez da, jakin nahi dugunaz zer nolako dimensioa euki behar duen proiektu hori eta logiko giguk informazio hori hartzeko prest gaude eta Guggenheim Fundazioarekin berbeiteko prest gaude eta gero instituzioen arteko harremanaren arabera logikoki denon arteko adostasun bat hartu beharko dugu, batez be hemen instituzio guztiak inplikatutak gauzelako, ministeritzak, Eusko Jaurlaritzak, foru aldundiak eta udaletxeak, ez da? Beraz, bueno, horren inguruan uste dexente asko dakagula ondino berbaiteko. Bengoetxeak agerraldi horretan bertan euskararen erabilera soziala areagotzeko kontsensuen premia hitz egin zuen. Gauzak daudenetan ikusita zenbat lan eskaintza publiko dauden esate baterako judizializatuta, posible da kontsensu hori momentu honetan? Ba, nik uste dut baietz, hemen dakagun erronkarik nagusiena euskararen erabilera da. Batez be gaztien artean geroz eta gitxiago da, umen artean be geroz eta gitxiago da, naiz eta ikastetxetan eta familietan alegin hori egin, ezta? Eta ez dakigu nondik norakoa den arazoa, baina arazoa dakagula, nik uste denok garbi dakagula. Gu beti defendatu dugu euskara erabili behar dela eta euskara fomentatu egin behar dela, baina inposaketarik gabe, baina uste dut gai hontan posible izango dela eta gai izango garela bat denon artean adostasun bat ailegatzeko aukeri eukitia eta ailegatzia, ez da? Uste dut benetan ontxe bertan hori aztertzeko aukeria dakagula eta uste dut denon erronka izan behar dela euskara azken finean gure hizkuntza dalako eta logikoki inposaketarik gabe dinodan moduan uste dut gauzak egiteko eta aurrera pausuak emoteko aukeria be badaukagula. Enplegu publikoetan dena den euskara eskarien kontra jo dute hainbat sindikatu, Komisiones Obreras eta UGT izan dira, badago atzoko sententzia bat Donostiako udaltzaingoari lotutakoa, gaur epaiketa badago Euskotreneko euskara eskakizunari lotutakoa. Nola egin daiteke kontsentsu horretan aurrera? Batzuk esaten baldin badute enplego publikoan ez dela inbesteko euskara eskakizunik egin behar eta beste herritar askok ikusten badute eskakizun hori eginezean herritarren hizkuntza eskubideak urratzen dira. Bueno, hor legea oso argia da eta legea bete behar da edozein kasutan eta horretaz aparte ere Euskadiko Alderdi Sozialistak oso argi dauka hizkuntza eskubide artean eta lan baldintzen eta lan eskakizunen inguruan lan egiteko eskubidearen aurrean beti lan egiteko eskubidea aurretik jarri behar da. Eta guk oso argi daukagu alde horretatik eta lan eskubideen gaia beti aurretik jarriko dugu hizkuntza eskakizunen edo hizkuntza eskubideen artean. Beraz, ulertzen dut, pasaden legealdiaren amaieran lan edo hizkuntza eskakizunen inguruan onartutako dekretuarekin ez duzuela erabat bat egiten. Bueno, isa gauza isadanekin ados gaude eta gainera hori gobernu kontseiluan onartu izan eta guk esenuen kontra egin, baina legea hor dago eta aurrera pausuak emoteko aukeria be badaukagu, baina
lan eskubideen artean eta hizkuntza eskubideen artean guretako lehenago lan eskubideak. Hezkuntza legea onartu aurreko negoziazioetan hizkuntza ereduei buruzkoak ere sortu zuen gaizki ulertu bat, tentsio bat momentu batean negoziazioan, legeak azkenean biltzen du, neurri batean zeuek eskatu zenutelako, hizkuntza ereduei eutsi egin behar zitzaiela. Atzo hemen gonbidatu izan genuen Begoña Pedrosa hezkuntza sailburua, eta berak argi esan zigun hizkuntza ereduena gaindituta dagoen zerbait dela. A, B eta D eredu argi-argirik gaur egun eskoletako errealitatean ez dagoela. Iruditzen zaizu gehiegizko azpimarra jarri zen utela ereduen auzian, berez de facto horrelako errealitatean presentziarik ez badute? Ba, ez da gutxiago ere, ez dut uste, ez da, guretako oso garrantzitsua esan, guraso guztiak askatasuna eukitea, eredua hartzeko, eta beraien semeak, ze eredutan ikasi behar duten, aukeratzeko, ez da, eta hori preserbatu egin genuen, eta ez nuke esango gehiegizkoa izan zela eskakizun hori, guretako oso garrantzitsua zen gai bat zan, eta hortan tinko egon ginen, ta, baina ez dut uste hori gehiegizkoa izan zenik, ez da gutxi hau ere. Zer espero duzu, aste honetan Moncloan izango den Pradales Sánchez bilera horretatik? Bueno, bi instituzioen eta Espainiako gobernu presidenteak beste autonomi erkidegoko presidenteekin eduki behar duen harreman normalaren barne dago bilera hori, sintonia dago Espainiako gobernua eta Eusko Jaurlaritzaren artean, zorionez bi gobernuetan sozialistak gaude eta hori logikoki gauzak ere errezten dituzte eta espero dut sintonia hortan Euskadiko gaien inguruan aurrera pausuak emotia, ez da? Hor uste dut partekatzen ditugun gauza asko ditugu bi gobernuak eta uste dut beti formula oso egokia izan dela kogobernantza eta instituzioen arteko kolaborazioa eta kolaborazio, kogobernantza eta harreman hori hor dago eta uste dut postekua dela batez be hori euskaldunen onurarako dalako. Imanol Pradales lehendakariak autogobernua eguneratzerakoan bai bere inbestidura hitzaldian eta bai pasaden astean kontzertu politikoa nahi du, kontzertu ekonomikoaren eredua maila politikora aplikatuta. Bitariko harreman efektibo bat eta parekidea. Egingarri ikusten duzu kontzertu politiko hori? Reflexio pertsonal baten moduan ikusten dez, guk gobernuaren barne logikoa denez ez dugu reflexio hiri partekatzen, ez dugu posible ikusten, eta guretako askoz be proaktiboagoa da, pragmatikoagoa, hobiagoa da, estatutuaren inguruan berbaitea eta ez beste gauza batzuen inguruan berbaitea, batez be 45 urte eta gero oso komenigarria delako dakagun autonomi estatutu hori berriztia, ezta? Eta berriztapen hortan sartu behar diren gaiak jendeari kezkatzen dion gauzak izan behar dira, batez be osasun, hezkuntza, etxebizitza, garraio, halako gauza sartu behar dira eta 45 urte hauetan lortu ditugun eskubide sozial guztiak bermatu egin behar dira, blindatu egin behar dira eta hori gure autonomi erkidegoko estatutuan sartu behar dira, ezta? Hori da garrantzitsuena, hori da benetako eztabaida eta ez beste gai batzuek, ezta? Nik ulertzen beraien artean eta nazionalisten edo independentisten artean dakaten leia horren barruan beste gauza batzuetaz berbaiteko gura dakatela, baina guk ez gara eztabaida hortan egongo. Nola nahi ere, ez zaizu iruditzen autogobernuaren eguneratze batek ekar dezakenik bitariko harreman bat? Gauza bat, eske zer da bitariko harremana? Bitariko harremana ontxe bertan dagoen harremana da, adibidez, urrengo kontzertu ekonomikoaren eredua eta mai parekide bat jarriaz. Gaia da
gure kontzertu ekonomikoa konstituzioan dagoela, onartuta dagoela gure konstituzioan eta gure autonomia erkidegoko estatutuan, eta beste harreman hori ez dago onartuta eta legetik kanpo dago, ezta. Eta uste dut harreman hori atzean dagoena beste gauza bada, eta da Euskadi Espainiatik eta Europatik kanpo lagatzia, eta guk ez dugu hori onartuko, ezta. Guk nahi duguna da ontxe bertan dakagun egoera mantentzea, askoz be eraginkorragoa dalako euskaldun ondago dinamika hontan segitzea eta dakagun egoerian segitzea, beste abenturetan sartzia baino. Beste momentu batzuetan EAJ-ak eta EH Bilduk edo Ezkerra Abertzaleak ildorretatik joan dira eta badakigu zer gertatu den, ezta? Eta horren ondorioa frakasoa da, tentsionamentua da eta porrota da. Orduan, ez da gau inongo gurarik bide horretatik sartzia, badakigu oin dela gitxi Katalunian gertatu zenaren ondorioa. Beraiek ildorretatik joatia nahi badabe, askatasun osoz leikez, baina uste dugu hemen ditugun gehiengoak guztietarago erabili behar dira, eta ez gauza batzuetarago gehiengo bat erabili eta beste batzuetarago besteak erabili. Beraz, legebiltzarrean dagoen gehiengo abertzale hori aktibatzea etzenukete ondo ikusiko, bide horretatik autogobernua eguneratzeko. Askatasuna daukate ibilbide hori hartzeko, baina berriro diot, hori eraginkorra izango litzateke ontxe bertan mahai gainean ditugun erronkak eta arazoak konpontzeko. Hemen eztabaida eta kalean eztabaida hori ez dago. Kalean dakagun eztabaida osasun hobe bat, hezkuntza hobe bat, etxe bizitzaren inguruan dakagun arazoak konpontzia, lan baldintzak hobetzia, gauza horiek dira eta ez beraiek bakarri partekatzen dituzten gauzetaz berbaitia. Nik kalean ez dut ikusten ambiente hori eta eskakizun hori. Beraien gauza bada eta oso respetagarriak dira, baina Euskal Sozialistak ez dugu partekatuko eztabaida hori. Gizartean aipatzen diren arazoen artean osasungintza da, zuk esan duzun bezala, nagusi horietako bat. Osasun ituna lortzeko bide horretan mailak lehenengo bilera egin du, aurrerago etorriko da beste bat. Ikusten duzu Jaurlaritzan jarrera aldaketa bat? Nik uste dut baietz, eta agerian da eta oso nabarmena da, ezta? Pasatago legealdi izan, osasun sailburuak esaten zuen hemen kultura aldaketa bat izan behar zela edo izan dela, eta pasatako bilera horren ostean, bai lehendakariari eta baita ere osasun sailburuari entzun nien Euskadin sistema arazo bat geneukala, eta hori dakagun arazoa onartzia da, eta pasatako legealdi izan arazo hori esan onartzen, eta logikoki sistemaren arazo bat dakagu, arazo potolo bat, eta hori konpondu behar dugu, eta elkarrizketaren bidez eta elkarlanaren bidez hori bideratu balekegu, ongi etorria, eta uste mai horren garrantzia eta esanguratu santasuna oso importantia dela, batez be uste dut denon arteko elkarlan horren inguruan gauza garrantzitsu asko lortu lekeulako. Itxaropen zuzara, mai horrek emango duen emaitzarekin? Bai, denok zintxotasunez jokatzen badegu eta lan egiten badegu, eta uste dut mai hortan gauden alderdi politiko eta eragile sozial guztiak dinamika hortan gauzela uste dut, hori posible izango da, eta oso onuragarria izango dela Euskadi behar duen osasun sistema on bat berreskuratzeko. Abiadura hondiko trenaren inguruan, Imanol Pradales lehendakariak pasaden astean atzerapenarekin gogaituta hitz egin zuen, eta orain eztabaida gai da Nafarroarekin lotura nondik egin. Entzun zaituguzu Gasteiztik lotura egitearen aldekoago. Aldiz, Gipuzkoako sozialistek argi utzi dute batzar nagusietan Ezkioko lotura nahi dutela. PSE barruan ere ez dirudi adostasunik dagoen gai honek. Hemen bi ñabardura, nik ez dakit zeinek konklusio hortara ailegatu zuen, baina nik ez neban esan alakorik, eta nik ez neban parte hartu ez alternatiba batetik edo ez bestetik, nik esan nebana da, beti esan dotana, eta da, hor informe batzuk dauzela, amaitzeke dauzela, eta hor ikusiko dugula ze proiektu dan eraginkorragoa, bai
teknikoki, bai ingurumen aldetik eta bai ekonomikoki. Eta horren inguruan instituzioak elkarrizketaren bidez, ba, adostu egin behar dutela, zein alternatiba da aurrera joango dena. Hori esan dut, bet-beti. Baina esan duzu, Nafarroarekin loturari jasangarrienak dirudienez Gasteizkoa dela. Baina nik ez dut esan horren aldekoa naizenik. Aurretik hori, somatu leikela, hori bai esan duen, baina nik ez neban esan horren aldekoa naizenik, nik beti esan neban, ba, informe hoiei itxaron behar diegula, eta hori aztertuta, instituzioen arteko harremanaren bitxartez eta elkarrizketaren bidez, alternatiba aukeratu egin behar dela. Hori mantendu beti, eta hori mantenduko dut beti. Eta gai honen inguruan ere, beste nabardura bat egitea, badaukagu ze askotan atzerapenen inguruan berba egiten da, eta alderdi batzuei hori entzun diet, baita lehendakariari ere. Baina hemen, historiakin zintxotasun apur bat ere eduki behar dugu, eta batzuek hori salatzen badute, ba, beraien jarrera ere aztertzeko aukeria eta mai gainean jartzeko aukeria badaukagu. Bai, batzuek hori boikotatzeko, eta bai, besteen jarreran instituzioetan eta lehendakaritza zutenean horri ez dut esango frenoa jarri zutenik, baina bai, proiektu asko kajoian sartu zutelako. Orduan hemen erantzunkizuna ere askotan gai honen inguruan desiente asko berba egin duten entzatere ere bada. Sánchezen gobernuari buruz galdetu nahi dizut, atzo talde parlamentarioa, alderdi sozialistako talde parlamentarioa elkartu zuen diputatuen kongresuan Sánchezek, eta gaur hainbat edabidetan irakurri ditugu, bilera hortan parte hartu zuten diputatu sozialista askoren iritziak, kezkatuta legealdiak eman dezakenaren inguruan. Aurrekonturik onartzen espaldin bada, gobernuari eusteak ez lukela mereziko edo gobernua emankor elitzatekeela kezka hiek zabaltzen hasita daude. Uste duzu aurrekonturik onartzea lortzen espadu Sánchezek jarrai dezakela gobernua? Nik uste baietz, batez be ontxe bertan aurrekontu proiektu bat edo aurrekontu bat onartuta dakagulako, ez da? Eta hori oso garrantzitsua da, eta horrekin aurrera joa leik ez. Alderdi popularrak, alderdi popularrak beti horri jotzen dio, eta gogoraztia dakau alderdi popularrak lau urte baino gehiagotan bere aurrekontua prorratu zituztela, eta hemen etzela ezebez gertatu. Baina horretaz aparte, nik uste denok erantzunkizunez jokatu inber degula, eta batez be denok kontzientik izan behar gara hemen ditugun arriskuetaz, ez da? Eta uste dut, legealdixari amaiera emotia, uste dut etzela izango onuragarriena inorako, ez da? Eta uste dut hor, gobernu honen alde edo investidurako bloke hortan dauden alderdi guztiak, arrefleksio hori egin behar dutela inungo arriskurik esartzeko. Iruditzen zaizu badagoela alderdi popularretik ahalegin bat Eusko Alderdi Jeltzalea bere orbitara erakartzeko? Hor bi ahalegin badaude. Bat alderdi popularrana EAJ erakartzeko, eta baita ere EAJ EH Bildutik aldentzeko edo bereizteko Madrilgo ambiente hortan, ez da? Hori bakoitzak dituen estrategiaren barne dago, eta nik esatia dakat hemen Euskadin egonkortasun bat dakagula instituzio guztietan, hori onuragarri zadala guztiendako, eta hori gehiengo bat ondorioz dela, eta gehiengo hori ematen duen alderdiak, batez be pasatako autonomia erkidegoko hauteskundeen arabera alderdi sozialista da EAJ-taren berakada ikusitza. Beraz, nik uste ez dela oso konbenigarria gauza hauekin jolastia edo espekulatzia. Beraz, ikusten duzu EAJ EH Bilduren gandik bereizteko ahalegin batean Madrilen? Bai, nik uste baietz, eta hori nabari da, eta azkenengo asteetan hori agerian laga da argi eta garbi. Sánchezen gobernuari EAJ-ak ematen dion babes hortan aldaketari balego, horrek izango luke eraginen bat hemengo Jaurlaritzaren egonkortasunean? Logikoki gure harremana ezberdina izango litzateke, eta aztertzeke egongo litzateke, aber zer nolako eraginak edukiko lituzke, baina uste hori egongo litzatekela.
Azken kontu bat, azken ordu hauetan Nicolás Maduro, Venezuelako presidentea entzun dugu, tonua igota, Venezuelan atxilotuta dituzten bi bilbotarren inguruan terroristak direla esanez, Espainiako gobernua somatzen dugu tonua apala mantendu nahian ari dela, ziurrenik diplomaziari bide emateko, nola hartu dituzu Maduroren hitzak eta zer egin beharko luke Espainiako gobernuak kasu honetan? Ba, oso desegokiak, ez da, ni uste terminoietan berbaitia oso okerra, oso okerra dela eta, bueno, askotan beste batzuek egiten duten adierazpenei arrazoia ematen dietela, ez da, nik uste tointxe bertan diplomaziak lan desiente dauka aurretik eta askatasunez lan egiteko aukeria emon behar diegula, batez belenik eta behin euskaldun hoiek Venezuelatik Euskadira lehenbailen bueltatzeko. Hemendik nire elkartasuna, logikoki eta nire prestutasuna familiekin lan egiteko. Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, egunon. Urrengo bat erarte. Eskerrik asko. Berri dira.